Nire irudimenean behintzat beti nahi izan ditudan emakume asko ditut. Eta esaten dizuet emakume bati irrikaz begiratzen dionak, jada adulterioa egu duela harekin bere bihotzean. Kaixo, Kristian! Bihar Elizara etortzera gonbidatu nahi zintudan. Lagun batzuk eta ni joango gara eta oso ondo pasatuko dugu. Espatxi. Ez dut jainkoan sinesten eta denbora galtza iruditzen zait, barkatu baina... Ez dut behar zure existitzen ez den jainkoa, behar dudan guztia daukat. Eta gu, hemen, limonada freskoarekin eta eguzkiarekin, zer gehiago falta zaigu? Azepatxa dakutu. Naiz piztuera eta bizitza. Nigan sinesten duena, hilarren, biziko da. Zer zentzuga bekeria, ez dut hau behar. Oso gaixo zaude, eta garaiz tratamendua jaso ez duzunez, ez zaizu bizitzeko denbora askorik geratzen. Ezin da. Ezin da. Niregan sinesten duenak hilarren biziko da. Jesusek esan zuen, nigan sinesten duenak hilarren biziko da. Amen. Jesusek bizitzen jarraitzeko aukera eman dit, eta infernuko sugarretatik ere salbatu nau bizitza osoa zor diot. Jaun Jesus, nire bizitza ematen dizut, egin ezazu zure nahiaren arabera. Afrikara hegazkinean bidaiatzen ari naiz misiolari bidaiau da, eta Biblia nirekin daramat. Kaixo lagunok! Bakea zuekin, Jesusek indarra ematen du, beragan dago boterea. Amen! Bataiatu nahi duenak, hurbil dadila ibaira, Jesu Kristoren izenean.